Apa, beste bideo bat, orain arte ikusi dugu Ruffini eta aurreko bideoan ikusi genuen nola faktorizatu Ruffinirekin, bigarren mailako ekuazioekin, faktore komunarekin eta biderkadura nabarmenekin. Oraingoz ondo goaz, bideo hauek nahi ditut montatu kurtso bat moduan. Kurtso honen izena izango da faktorizatu hasieratik edo faktorizatzen ikasi hasieratik, eta hau da 3. bideoa. Oraindik gelditzen dira 3 edo 4 bideo, así que bueno, lasai. Gaurkoa nahiko erretza da. Oso ondo jakin behar dituzu erabiltzen aurreko bideoan ikasitako teknika guztiak. Hori kontrolatuta baduzu, bideo hau izango da paseo bat. Bueno, az gaitezen. Bueno, bagoazen, biderkadura nabarmenekin hasiko gara, bale? Ariketa hauek bakarrik izango dituzte biderkadura nabarmenak. Ez bat dituzue ondo gogoratzen, hor jarriko dizkizuet. Eta bueno, guazen ariketak ikustera. Lehenengoko gauza. Ikusi behar dugu goiko identitate nabarmen baten, edo bueno, biderkadura nabarmen baten. Hau karratua da, ez da, Serena, 3xen karratua, eta hau karratua da, Serena, baten karratua. Eta honen ikurra hartungo dut, gogoratu hau aurreko bideoan ikusi genuen. Pizka bat harin banoa, ikusi berriro. Orduan, 3x, ken, bat. Konprobatu beharko genuke hau karratura egitean hau ematen badigu, baina bueno, badakigu horrela dela. Orain izango dizue zergaiti, bale, truko bat dago honetarako. Orain izango dizue. Beko partea bardin itxi, eta orain, simplifikatu. Hau eta karratua badoa. Beraz, emaitza 3x ken bat. Ez baduzu ondo ikusi zergaiti egin dudan hori, ez da, tatxatu hau eta karratua, eta ez beko partea, sin más, da, argiago ikusteko, baina, bueno, tonteri bat, orain ikusiko duzue. Hau zer da? Bestera batera jarrita da 3x ken bat, bider 3x ken bat, zetako dago, bi bidarrez, ez da? Orduan, tatxaten dugu hau honekin, eta listo, hau izango litzateke emaitza. Sin más, oso erraza da, baina bueno, nik kentzen dut karratu politago gelditzen delako. Beste ariketa bat, hemen, ze identitate daukagu hemen? Esan dizuedana askotan agertzen dela, bale, aurreko bideoan esan zuen identitate nabarmen hau, irteten da ariketa askotan, bueno, justo hori da. Karratu bat, ken karratu bat. A, gehi bost, bider, a, ken bost. Eta beko partea, bardin. Tatxaten dut. Eta listo, orain. Esan dizuet truko bat dagoen honetarako, ezta? Zein da hori? Ariketa hau prestatuta dago simplifikatzeko. Zuek, fijatu behar zarete behean duzuen zenbakian, bueno, kasu honetan behean dago, bai, egon daiteke goian, eta goiko parteak eman behar dizue zerbait antzekoa, tatxat ahal izateko. Kasu honetan, eman behar dizue hau, edo horrelako antzeko bat, eta hemen bardin. Bale, eta horrela tatxatu daiteke. Da pista bat moduan, ondo egiten ari bazarete, edo ez. Listo? Sin más, hori da. Beste ariketa bat, hemen daukat identitate nabarmen bat, ez da, hau, bueno, dira identitate nabarmenak, eta hemen daukat beste bat. Fijatu ondo, Eta esan dizuet, ariketa hauek prestatuta daude. Eta bueno, orain esan dudan trukoarekin, eman beharko digu goian eta behan zerbait antzekoa. Goiko partean, x gehiru, bider, x ken iru, eta beko partean, honen karratu, ez da, x, eta honena, iru, eta honen ikurra, minus, eta hau dana karratura. Ikusten duzue, antzeko gauzak dira. Tatxatu hori karratuarekin, eta emaitza x gehiru zati x ken iru. Hemen norbaitek esan dezake, baitu, kentzen dut x ekin, irurekin, eta emaitza plus zati minus. Hau ezin da egin, bale? Antzekoak dira, baina ez dira bardinak. Tatxateko izan behar dira bardinak, hemen ikur ezberdina dutenez, ezin dugu ezer gehiago egin. Bueno, bagoazen, ikusi duzu, ezta? Bakarrik ikusi ditugu biderkadura nabarmenak. Orain, bezarik eta pare bat jarriko dizkizuet biderkadura nabarmenekin, bigarren mailako ekuazioarekin eta faktore komunarekin. Ez ikaratu, erreza da eta bueno, aurreko bideoan ikusi genuen. Guazen eta ikusiko duzu. Bueno, ikusiko duzue oso errezak direla, bale? Hemen, zer daukagu? 3. maila, ez da? Zer pentsatuko dugu? Bigarren maila baino handiagoa denez egingo dut Ruffini. Ez da Ruffini. Zergaitik, hemen x bat dagoelako. Zenbaki bat egongo balitz, Ruffini egingo genuke. Baina x bat dagoenez, zer egin behar dugu? Faktore komuna. Aurreko bideoan ikusi genuen. Orduan, faktore komuna egin eta aplikatu bederatzi x kubo zati x, 6x karratu zati x, x zati x. Oso erraz. Beko partean, zer egingo dugu? Faktore komunere, izta? X daukat alde bietan, faktore komuna. 3x ken bat. Orain, kontuz honekin, bale? Hemen kendu ditzaket x eta x kanpora, eta zer daukat hemen? Bigarren mailako ekuazio bat, ez da? Edo, begiona badaukazue, identitate nabarmen bat, edo biderkadura nabarmen bat. Bigarren mailako ekuazio aplikatzen baduzue, eman egingo dizue ondo erantzunak. Baina, eduki begia ondo
eta biderkadura nabarmen bat badan asko sarina egingo duzue. Hau da, 3x-en karratua, hau da, baten karratua eta ikur hau. Gainera da, justo aurreko adibidean ikusi duguna. Jartzen dugu 3x-ken bat karratu. Tatxatu, eta listo, hori da erantzuna. Beste bat, bardina, A eta A, faktore komuna. Beko partean, bardina, faktore komuna. Eduki begiona honekin. Zer daukat hemen? Ahí está, identitate nabarmen bat, ezta? Egingo dut biderkadura nabarmen bat, vale, identitate nabarmen ez de identidades notables de castellano. Listo, vale, biderkadura nabarmen bat. Eta egin, A eta A tatxatu daiteke. Baina ez dut egingo, ez badar saretik konturatzen edo, ez dut ikus dezazuen gero tatxatu daitekeela. Hau da, A gehi bost bidera ken bost, eta orain bai, fuera, pim pam. Emaitza A ken bost. Beste ariketa bat. Zer aplikatuko dut goian? Ahí está, faktore komuna. Zer egingo dut behan? Ahí está, identitate nabarmen bat. Oso ondo. Kentzen dut hauenekin, eta listo. Eta orain, iluminatu batek esan dezake. Zer, x da x fuera, bat zati bi ken hiru. Ez, kontu zonekin, bale? Egon behar da biderkatzen, edo denak kendu behar da, edo denek eduki behar dute. Honek x badauka, x eta x badoa, baina ez da kasua. Batzen dagoen ez beko x ezin dut kendu. Hau da emaitza. Bale, ikusi ditugu ia guztiak, ezta? Zen gelditzen da ikusteko? Ruffini, orain, jarriko ditut bi ariketa, eta bertan ikusiko ditugu orain arte ikusitako teknika guztiak. Aurreko bideoan azaldu genituen teknika guztiak. Denak alabatera. Ruffinirekin, claro. Beraz, ariketa hauek ondo egiten bat dituzue, ondo, benetan, bideo honetik zoazte. Ariketa, hasi baino erinago, jarri nahi dizkizuet pausu batzuk zuek jarraitzeko. Zergaitik. Orain arteia ikusi ditugu teknika guztiak, beraz, ze ordenetan jarri beharko ditut edo pentsatu beharko dut nola egin? Orden honetan. Bale, pausuz pausu joko gara, orain erakutsiko ditzuet nola pentsatu hau. Hau da, ariketa, orduan, hartu goiko partea eta ikusi taula hau. Faktore komuna egin dezaket? Bai, listo. Paro hai eta egiten dugu. Ahí está, faktore komuna x karratu ken bat. Orain, beko partea eta berriro taulara. Egin dezaket faktore komuna? Bai, egiten dut faktore komuna. Ikusten duzu, ezta? Horrela pentsatu behar duzue, bale? X da x hemen daukat, tatxatu dezaket orain. Edo azkenerako itxi. Eta zer daukat hemen? Badakizuela, taula egiten. Faktore komuna egin dezaket? Ez. Ruffini egin dezaket? Ez, dago bigarren mailakoa da. Identitate edo biderkadura nabarmena da? Bai, zein, hirugarrena. X gehi bat, bider x ken bat. Ikusten duzuen nola funtzionatzen duen lista honek, zuek pentsatzeko balio du. Orain, beko partea, hau, egin dezaket faktore komuna? Ez. Egin dezaket Ruffini? Ez, bigarren mailakoa da. Biderkadura nabarmen bat da? Hau x-en karratua da, baina hau ez. Hori da bi, ez da zeren karratua. Beraz, da bigarren mailakoa. Ez dut egingo, bale, nik bakarrik jarriko dizuet emaitza, zuek egin eta konprobatu. Eta da, x gehi bat, bider x gehi bi. Zer esan nahi du honek, bigarren mailako ekuazioaren emaitza izan dela -1 eta -bi, sin más, oso erraz. Kentzen ditut gauzak, eta listo, hemen x karratu bat daukat, hemen hiru ken bi, bat. Baina, bat ez da jartzen, listo, horrela usten dut. Beste ariketa bat. Jarraitzen dugu erakatsi dizuedan moduan pentsaten. Lehenengokoan, egin dezaket faktore komuna? Ez. Egin dezaket Ruffini? Bai, zergaitik hirugarren mailakoa delako. Egingo dut zuzenean Ruffini, bale? Ez dizuet azalduko nola egiten den, zetako badakizue. Beraz, x gehi bi, bider x gehi bi, bider x gehi bi. Zer esan nahi du honek? Ruffiniren erantzunak zirela -bi, eta -bi. Edo beste erabatera ikusita, Ruffini batean aplikatu, bigarren mailako ekuaziora jaitsiko da, ebatzi eta listo, badakizu egiten. Beko partea, faktore komun egin dezaket? Ez. Ruffini egin dezaket? Ez. Biderkadura nabarmen bat da? Bai. Hau x-en karratua da, hau da biren karratua, beraz, x gehi bi karratu, edo x gehi bi, bider x gehi bi. Hau jarri zen ezakete horrela, x gehi bi karratu, eta listo, emaitza bardina da, bideo hasieran esan dizuet, era ezberdinetara egin dezakegula. Tatxatu dena, eta bukatu da. Kakoekin jarri dut, ez dakit zer gaite, jarri daiteke kako barik. Eta listo, bukatu da bideoa. Ikusi ditugu gauza pila bat. Urrengo bideoan ja, datoz biderketak eta zatiketak, baina, klaro, ezin ditugu egin, hau ez badugu ondo kontrolatzen. Beraz, ikusi bideoa berriro, ikusi aurreko bideoa berriro, ikusi behar dituzuen beste bidarrez, Hauek ondo ulertuta, urrengo bideora joan zaitezkete. Biderketak eta zatiketak,
Hau esan da, listo, eskerrik asko bideoa ikustearren, hurrengoan ikusiko gara, eta venga, agur!